Azkenean turismo eredu berri horren bilaketak ez eraman gaitulako ur sakoneagoetara, eta azkenean herri identitatearen azterketa, dinamizazioa eta proiekziorako proiektu ere bihurtu zaigulako, ez? Eskuartean daukaguna kultura ardatz duen herri proiektu bat, Jon Maia ez dugu gurekin betirako izango, eta ondorioz ikuste genuen ezinbestekoa zela proiektu honen koordinazio eta dinamizazio lanetan herriko eragileak aritzea, abian daukagun elkarlan publiko komunitario honi segida ematea, eta batez ere proiektu hau urte luzetako proiektu badela ulertuz herrian ondo sustraitzea, ez? Eta hau gure ustez hau ez da turismo bulego batetik teknikari batek garatu beharreko egitasmoa. Hala egingo bagenuke bere izanari, bere berezko izaerari muzin egiten ariko ginala uste dugu. Eta horregatikan ezinbestekoa iruditzen zaigu sostengu eta bultzada publikoarekin batera ere herriko elkarteen atxikimendua, elkarlana bilatuko lukeen gune bat ere izatea, ez? Ardura horren gonbita Noahuari luzatu genion. Gure ustez Noahua bada herri honen motor lan handia egiten duen elkartea da, eta ez daukagu dudarik proiektu honen dinamizaziorako, proiektu honen bultzadarako elkarte ezin hobea daukagula. Zorionez, gonbita horri Noahuak baiezkoa esan da erantzun zion, eta orduan gaur idoiari eman nahi diotitza Noahuako lehendakariari. Alde batetik eskerrik asko, luzatu zenigutenean proiektu honen dinamizaziorako proposamena, ez da, hasieran beti hartzen duzu, harriduraz, edo eskabat, ez da, hobeto ezagutu behar dezulako, edo, baina, bueno, badakizuen bezala, iaz Noahuak 25 urte bete zituen, eta gure leloa izan zen beste 25 baietz. Hau da, erronkazalea gara, eta argi genuen gainera aurkeztu zizkigutenean xehetasunak eta pixkat proiektuaren nondik norakoak bat egiten zuela Noahuaren hildoarekin, ez da, kultura, euskara hori sustatzea, eta segituan hanbat bilera egin genituen, eta esan genuen aurrera egingo genuela, uztartzen zelako oso ondo gure egunerokotasunean egiten dugunarekin, duela 25 urte gauza baterako edo helburu jakin batzurekin sortu ginean, eta 25 urte beranduago helburu horiek jarraitzen dira, baina berriak ere gehitzen zaizkigu, ez da? Eta kasu honetan turismoa eta kultura uztarketa politi hori eta hain berezia dena, beraz. Nik uste dut oso politia dela Noahuarentzako proiektu honetan, ez dakit, nola esango nuke, akullu lanak, edo dinamizazio lan horiek egitea batez ere beste Usurbilko eragile guztiekin, ez da, beste kultura eragile guztiekin bat egitea, zer guk ere horrela funtzionatzen dugu, horrela elkarlanean, sinisten dugu, auzolanean, eta hori da gure oinarria. Oso polit bat, beraz, animatuta gaudegu, gure lana izango da zuek ere, besteak ere, lanean jartzea udalarekin batera, eta zorionak, Usurbil horrelako ekimen bat jartzeko ausardia izateagatik. Gure preste egongo gara. Mila esker.